Arratsalde on danoi eta ongi etorri udalozun ezoiko bilkura. Gaurko bilkure hau, urtero eikedeun bilkure bat da 2026ko ordenantza fiskalak onartzeko. Orduan, 9 irizpen dauzkeu eta 9 daukebeze ikusixe ordenantza fiskalakin, tazak eo zergakin, desberdintzeie, segun ze taza eta ze zerbitzu dan ematea guzena. Orduan, igual, hasieran ingo deu, ez dakit nola daukezuten aur prestaute, badakit janire komentaudik beak orokorrin daukela baite zehainde, prestaute, ze asmo da hon, ze asmo dauken bere taldik behintzet honen ingurun, neire iruditzezat igual egokine hasieran danok interbentzio bat ekie, pixket orokortasun batin nola jundien tazan zeak, eta gero ja banan-banan bazartuko gea, eta banan-banan, nik jungo naiz irizpen hortan zertaz tratatzen nahi gean, esango deu batxe lehen gortin gexo izen zien, baina aurten emendakin bat daukeula biharrengo puntuen, eta hori biharrengo puntu tratatze deunien sartuko gea horrekin, eta lehengo bigarrengo puntun, nik esango zein dan zea, emendakin badaola, emendakine aurkeztu dezuten taldie hitze emango izutet, zeuen emendakin hori aurkezteko, irizpenakin eke deun bezala, beste taldiek emendakin horri zezateko daukeun zango deu, eta debate bat sortzen baldin jungo gea hitzeiten, eta jungo gea ikusten nola jutean. Orduan, nik hasieran ezagotena bintzet da, udal gobernutik batzordea proposamen bat eman zala, aurtengo ordenantza fiskalan inguruen, proposamen hortan guk 2,5 isotzie proposauen dun, orokortasun batien behintzet zerga eta tazadanak, eta gero baite bat zeuden, teknikuen aldetiken olako doiketa batzuk etxeko eskaera batzuk. Osek ez hartu genitun, doiketa osek, eta beste urtetan lehengo urtin egin genuen lehengo aldiz, baina zaborrak eta tazakinez hauen konpromisu ezan, da hon legien arabera, jasotze deunak behintzet defizitaxu ezin dula izan zerbitzuek, beraz hor geunden pixket zai mankomunidadetiken ze koste pasatze zizkuben, eta behin kostiek pasauta proposamena juntzan baite koste hosek berdintzea, lehen gortin egin genuen bezalaxe. Udal gobernu ezela beste taldiekin adostasun bat lortzen zaxagea, talde desberdinekin banaka biltzeko aukeri eukideu, eta gure zentzazio da behintzet, portzentai handi batin etzeola, dezadostasun handiek, eta baizik eta adostasune gexo zala, ez da lortu adostasun osoik, naiz eta ez da lortu behintzet akordixo bat iztie inungo taldien artien gaur gero beste gauze bada, segurazki iruitzezat bat obeste, punto bat obeste, hau batez ateako hiela, batzordetan alatea dielako, baina esango deu akordixo bat itxike ez da hola gaur bozketa etorri aurretik. Orduan, gero esan dut, más o menos zein izen dien, gure proposamenak zein izen dien, eta gure aldetik behintzet intentau deu, iztie akordixo bat, ez da lortu, baina beti ez da posible izeten, eta hori da behintzet, guk hasiera batin behintzet ezateko daukeuna, orokortasun batin esango dugu, gero zehetasunetan gexo igual gero sartuko geha. Ez dakit, Janire? Bai, askoitiko PSE udal taldetik, 2026ko zerga ordenantzak oroar babesten ditugula adirazi nahi deu. 2,5ko igoera orokorra orekaute eta beharrezko dela ulertute, zerbitzu publikoen kalitatea eta jasangarritasuna bermatzeko. Arrazoizkotzat jotzen dugu, tazak eta zergak eguneratzea. Beti ere modu orekatuan eta progresiboan eginda bada. Familiek eta saltoki txikiek ez gainkargatzea zainduz, eta udal kontuen egonkortasuna mantenduz. Hildo horretan, interes orokorra bultzatzera, jokabide arduratsuak sustatzera, eta fiskalitatea udalerriaren errealitatera egokitzera bideratutako neurri fiskalak babesten ditugu. Etxebizitzaren arloan,
inolako funtzio sozialik betetzen ez duten etxebizitza utzen aurrean jardutea beharrezkoa dela uste dugu. Hori dela eta, 150 igotzea proposatzen duen zuzenketa babestuko dugu. Etxebizitza horiek alokairura eta salmentara bideratzeko tresna gisa, etxebizitza duin bat eskuratzea erraztuz, bereziki gazteenei. Zubiaurre elkarguneko zerbitzuei dagokionez, 2,5ko igoera eta yoga eta fisioterapia bezalako jardueren tarifen eguneratzea babesten ditugu. Uste dugu, funtsezkoa dela zerbitzu horien bidegarritasuna bermatzea eta zerbitzu horien kalitateari eustea. Herritarren onarpen handia bai dute. Laburbilduz, PSE udaltaldetik ordenantza fiskalei alde bozkatuko diogu. Ikuspegi arduratsua, soziala eta interes orokorrarekin, etxebizitza eskubidearekin eta zerbitzu publikoarekin, iraunkortasunarekin konpromituta lanean jarraitzen dugulako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Janire. Jose Joakin? Bai, gu esan behar urtero kontu hartzailetatik eta bialdu digula. Zenbateko izangoan urten urtebukaeran Euskadiko KPIX, 3 izitizpero dela, nahiz eta gaur komunikadeetan esalduan irailekue eta 3,3 da hola. Borreztu zer esan nahi, hemendik urtebukaera, ez dakik uze pasakoa, baina datu beste egitzen. Udal gobernutik zego esan duzu bezala hasieran 2,5 isotzi orokorrin planteautzen duten, nahiz eta urrungo egun batzuten negoziazioen arabera 2,2 ere proposautzen duten momentu batin. Gu beti izen dugu, tasak eta zargak geiztie, azkenain geixena daukeben onureko iziteala, geixena daukeben antzat iziteala onure, eta guk horretik izateu puntu erdixe baino geixo bajatzin kontra gaurela, eta horretik azaldu ginen guk 2,5 bajatzin aurka beti. Esan dugu askotan eta tasa mordu duzkegu hemen aurreko urtin borrokauteguk eta batipat 2008an asko onartu zin, gexenak onartu zin, baina badakizute hondik badaukegula hor beste bat onartzeko edo behintzet 7 urtin lanin egianak eta dala herribiden inventaxua eta ordenantzia etxia, gero herribidik erabiltzeatik tasa berri bat aplikatzeko. Oindala 4 urte tasan kontrataizoa eta utzi geldiu zen, eta oindala 2 urte ere esan zen duten, konpromisua ari aztezen dutela berriz atatzeko eta partida berri bat jarri berko zala, eta guk berriz behin da berriz eskau ondorene, azkenin erabakien duna urten, ezea baten, lurralde batzorde baten, herribide hormigon hauetan hastia ikuste zala, eta hor hasti behintzet adostu gendu danon hartin. Eixe da, 7 urte zaigeala, hau borrokatzen, gure ustez 7 urte hauetan herritarran dirua basura botatzen jardun dugu, herribidik konpontzei jau, urtero ipintzeu dirua herribidik arrelatzeko, geho tortzei eurretatzea, o ez daki beste zerta, o beste bakine handisekin, ero kamionakin eta dana txikiutelatzea da. Eta, gure herri bailara hontan beste herri asko dauke ipinitxe, tasa hau, ez dakit hemen ze arazo ipintzeko, eta, guretzat hau izen da, aurten, guk jarri dugun baldintze bakarra ordenantzatan, eta ez da onartu, guk jarri genuen baldintzi izan, beste pauso batzuk bergitula aurrea, ja, fetxa zehaz batzuko zehaztu bergitula, eta hori ez da onartu, eta, hauxe izan dela gure baldintza bakarra, tasa eta zerga ordenantza hauetan, eta, ikusi dela azta onartu, eta alare, esperantzi badaukegu, aurrea atakoan tasa hau. Beste puntu geho horreo komentako txu. Bale, eskerrik asko, Jose Joakin. Asier? Bai. Arau fiskalen ingurun esan, iazko oiko bilkurako zen, ez oiko bilkuran askoz desagostasun gehiago azaldu zila, aurten nik uste hasieratik ja puntu gehienetan eko adostasun ikusi dela baita, eta maila batin iruitza dela, lehengo urtin emantzen ez da eta lehengo urtin emantzin akordixuk, eta hori emandako urratz bada. Egiz esan, benetan zaila izango zen, danok adozeotie puntu danetan, eta gure kasu behintzet, eta ikusite arau fiskalak baita badila diru sarrera
importante bat, eta nolabait alderdi bakoitzek zehazteula baita bere lehentasun politiko-ideologikuk zein dian, guk ikuste genuen etxe bizitzan zona tentzionatun mozio onartu zanetiken baita, eta ikusita beste herri askotan urratsak ematen nahi dila, askotine kasu hortan urratsak ematitu gatze zitzaigula. Zentzu hortan, bigarrengo puntun, ondasun higiezinen zergan, iruditzaigu etxe utzen errekargua, ehuneko importantea, potenti da, baina eman behar digula beste buelta bat, eta sustatu erritxeula politikak bai errekarguk eta bai obariak kontutan izango itxuna, eta nolabait daukeun etxe bizitza emergentzi larri honekin, eta ez dala askotiko kasu bakarrik, orokorrin gertatzen nahi dela bai Espainiar estatun, bai Euskal Autonomia Erkidegun, tokatzeugula politika ausartak egitea eta politika aktibu egitea. Zentzu hortan horretik aurkeztu dugu emendakina, bai ikuste genulako astinaldi bat eman bertzakola zentzu hortan, eta beste zebanakin, ados gaude praktikamente, ados gaude askoitea baik esan duna, jabari publiko ingurun herri bideen inventario itina, importanti iritzu zaigu, askoitik gaina, okarez banaiz aurreko batzordine zantzan kilometro pila daude, orduan horre bere lan eskatzeu, eta ez da urte bat inengoan kontu, orduan hori babeste dut, ondo iritzu zaigu, eta elkarguneko prezisuk ados gaude, eta asistinak ine ados. Eta esan, guk hasieran bizi garestitzi ikusita nola idan ematen, ehuneko 2 proposamen egin genula, 2,5 geldu zen, eta horrekin ados azaldu gine, orduan hori komentatzeko. Bai, esan dezuten nahi zehaztapena iteatiken, oin bukaera hortatik hasiko naiz, ez? Osea, guke proposamen egin gendunin 2,5-ekue, zaxau ginen akordixo batea iristen, zeuek zeuen proposamena eintzen duten, ehuneko 2 batekin, eta hor jarrekargue jartzen duten 150. Orduan, ikusike, isedanin adoz geundela, da guk rekarguena ez gendula nahi, horratik egin genuen gero guk 2,2ko proposamen bat, ikuste genulako, esketziok beste ezerre moiu leike deunik, guretzat rekarguen marra gorri zezan, orduan zatek genuen, 2,5 iso berrien, 2 nola eskautzen duten, 2,2 jartzen baldin badeuz, geixo gerturatze gea, ez da neiku izen, porque guretzat marra gorri zezan bezala rekargue zuentzakore, marra gorri bazan. Orduan, horretik ez da adostasune lortu, eta horreatiken, baintzan 2,2ko proposamen horire, azkoitia bairire, danok adostasun batea irizte ginen. Baina, hor ikusi genuen bate, be haueke rekargun alde zeudela, eta de hecho horretiken elkarrekin sartu dezue emendakin haure. Beste konpromisue, inbentasuna, nik ustet ez dala politikoki ez dalako nahi, baizik eta nahi daikie, eta etzana nahi zan, hartu da konpromiso bat, eta hartu dan konpromisue da berrize partidie jarri ingoala hilontako plenuen, baino ez dana hartu da konpromisue eskatzen duten bezala, hasiera batin gaina hilebeteko epin eskauzen duten, lehengo mase deitzie dirue jartzezanetiken, eta hori teknikoki imposiblie da, inviablie da, urrixen dirue jarri eta lehengo mase hilebetea deitzie, gero hori irurea luzau arren teknikasekin eitzen zan, ez da nahi hartzie, konpromisue lanin egea, moiuko gea, eskauta daude, gutxi gora berazea aurrekontu eukileiken, plieguek badaude lehendik einde, modifikako deu, ez dakit noiz ertengo ben. Baina, etzan nahi izen hartu konpromisue, de epen mugabat jartzie. Hartu dan konpromisue izen da, hilontan partidie jarrikoala. Orduan, espero deu, gurire beharrezko iruitzezaku herribidin inventaxue eikie, beharrezko iruitzezakun bezala mugen digitalizazizue, eta hor ustet, azkeneko datu eman ziuen azameintzet dirulaguntzak 5 urtien atea die, eta herri bakarrenetako gea urtero aurkezten nahi geana, azierrek esan duen bezala, 100 kilometro herribide kalkulatze deu dauzkeula, eta esaleriele landalurrena ondixe da, beraz, mugak digitalizatzekore lan asko daukeu aurretik, baina 5 urtin egin deu, erdixe inde daukeuia, erdixe pasatxoia kontrataute daukeu eta inde daude batzuk, horrez egin ingo deu. Eta inbentasuna, aiakoa.
nik espero dut agintaldi honetan aiatzie. Osa, teknikoki aiatzie hori lizitauta eukitzea, eta lana ez dakibukakoan, baina hori lizitauta aiatzea. Ez dakit beste zehoze nahi dezuten zehaztie, bai, Jose Joaquin? Bai, bueno, askotan esatezu ez dela teknikun arazu dela, eta lan pilaketak, eta zea, eta bueno, guk garbi daukegu hemen udaletxin lehentasunek zuek markatzen jo zuela, eta hau lehentasun arazo bat beste ez dela. Zuek nahi izen bazen duten, honezkio, bai herribeden inventaixue, bai ordenantzia indian gozala, hoi dudik ez daukegu. Ointala bi urtere, etxeo kompromisoa saldutzen duten, diru egarri bertzalare zantzen duten, eta, bueno, pentsaudek lehike usten bezala, aurten eskari o eskaintza iguela egin etortzen mazea, normala izingoa bagu ez etzatia. Lehen esan dago ez baldin mazue bete, bagu beste pauso batzu eskatzen ditun. Bueno, hau bete ez deusten beste kompromisoa besteik ez da, eta, bueno, askotan zalau izen ditugu, eta aurrekontu batzuten inkluso zagen duen ez guzela zerre negoziatzea, ez du lamezi ezarre negoziatzea, gero ez dituztela gobetetzen hartuteo kompromisuk. Eguzkike arartekun bilerteze denuntzia zaituzte eta horretxatik gaina, aurrekontutan jarri din zenbat kompromiso ez dituztela gobetetzen, gardentasune eta gobernu nahekiko koherentzi faltare salatze zeben, eta, bueno, beste izateko, agintaldi honetan beste gehiengo badao, baina, bueno, zue gantzia jardute zue antzea izeate ondik gobernatzen, eta, bueno, ondik hola astixea aldatzeko, eta, bueno, gu beste politika batzuk horratzen alde gaurela, eta, bueno, oinarte bezala, sasauko dela amendik agintaldi bukaera, gauze batzuk aldatzen behintzat. Gauza asko nahaztu dituzu. Beste politika batzuk esatezu, bueno, urrungo batin guztuatuko nituzke zein dien beste politika batzuk. Nik ez dut uste berdin jarraitze deuniken, nik uste atiek asko irikitze zeitzutela parte hartzeko eta garbisek gehala eta gardentasunez jokatze deula zuekin. Beste gauz bada, eta ez den nahi zartzie gaina horra ipaudezun elkarte horrekin, beste gauz bada, teknikoki erantzun bat ematean nien, arartekuk itxita dauke, espediente hori, arartekoa joarren, batzutan ez da gustatzen ematean erantzune. Orduan, ez da gustatzen ematean erantzune, eta orduan emateu ez gehalai erantzuten, baina ez, erantzune eman da, eta aurrekontutan aurrekontuk die, ez du nahi esan hor jartzean dana bete egin berdaniken, aurreikuspen batzuk die. Orduan, erten du, elkarte horrek publikoki, baina, bueno, ez du merezi batzutan gauzei erantzuteik, porque bestela berdinei ematexo bueltien. Bale, bueno, hori esan da, banaka hasiko gea. Bale, lehenengo puntu daukeu, 2026-rako trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaileko zergaren kuota zehazteko funtsesko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, lehenengo irizpen hontan daukeu, orokortasun batin euneko 2,5 igotzea, eta gero badauzkeu aldaketa tekniko batzuk proposatzeienak. Alde batetik dao, 6 bat puntuen aldaketie deuna da, ibilgailu elektrikuk eta hibriduek obari bat daukebe. Orduan, amendik aurrea planteatze deuna da, obari hori 4 urtetan, 4 ekitalditan zeingoala, aplikaukoala. Behin eskatzeanin, automatikoki kontu hartzailetzatiken aplikatzen segitzea. Orduan, eskaute daukebe nahi, urrungo 4 urtetan aplikau ingo xou, eta hemendiken aurrea eskatze benai, 4 urtin aplikauko xou. Hori da proposatzeana. Beste aldaketa bat proposatzeana da, lehen esan deusten bezala, lehen urtin ordenantzatan aldaketa batzuk egin genitun, eta ibilgailu historikuna izentzan bat, hor urtemuga kendu intzalako, eta bakarriken obarixe ibilgailu historikuntzat utzi zalako. Baina lehengo urtien olazan, lehengo urtie aplikatzea guzela, hor data batzuk eta jarri eintzien, noiz ezkauertzan eta noiz etzan ezkauer. Aurten ja bigarrena dalako, data hoxe danak kendu itxeie, orduan aldaketa hori ere badao. Hirugarrengo aldaketa tekniku edana da, baite 12 puntu bat atalien, zerga bertan, nun hemene lehengo urtin jartzezan, matrikulauteko ibilgailuk eo zirkulazioako baimena jasota daukenak, epe konkretu batin kobrauko zikobela. Oinekea epe konkretu hori kendu eta jartzea urteko egutegi fiskalaren arabera ordainduko dute zergaren urteko kuota.
ala Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egutegia. Orduan urtero jungo gehala egutegixe zehaiten. Eta laugarren irizpena daukena da, lehen esan detena, ez? Kotxien zeadanak, tasadanak, 1,5 eguneratzeiela. Eta gero, irizpen danak daukebe, eta hau behin esangot, tokiko, Gipuzkoako argitalfin, boletinin, aurkeztuko publikako hiela, danak, ordenantza danak, 30 lanegunin egongoala esposizizun iragarrixe publikatzean etiken, eta hor, daula aukerie, reklamazizuk ozea zartzeko. Espaldima dao, inungo reparoik eta espaldimo ezerre, orduan, reklamazioik espaldimao, behin betikoz onartute geldiuko hiela. Eta bueno, hori danak daukebe. Orduan hau da lelena, ez dakit, janire hitzan ea zuhartzia, ez, Jose Joaquin? Bueno, gu uste puntu honetan eixe esan da garrantzitsuna trantzizioa dela, motor hibridu eta elektriku dauzkeben obarixe lau ekitaldi eta murriztia, eta bueno, ados gaure. Gero esan dezu nola aplikakoan hori geuke hola ikuste gendun, eta hortan adostasun euke gendun. Eta, bueno, kontuten hartute gaur egun erostein ibilgailu iseanak mota ontako dila, o hibriduk o elektrikuk, bueno, obari honek zaukuen zentzu uste pixke galtzen nahi dela, eta gutxineka murrizten jutire ondo irutzegu. Ezkarrik asko, Asier? Lehen esan eta bezala lehengo urtin ez da bideo genitun batiz bat, eta gure kasu honetan adoz gaude lehen urtin hartuta eragizikin, eta beste edo bere osotasunin. Ezko bozkako. Bale, ezkarrik asko. Orduan, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozka? Bale, aho batez, onartute. Bale, bigarrengo puntue. 2006-rako ondazun higiezinen gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, hemen proposatzean irizpena da bi aldaketa daude alde batetik. Hemen dago, alde batetik aldaketa tekniko bat, nun, zazpi G, F, G eta H apartauek moitzi ekarriko lukena, eta batiz bat dijuna etxe bizitzatan plakak jartzeatiken obarixe dao, ibixen, lehen urtin sartu gendun hori, eta mugau ingendun, 1.000 euro gesenez, laurtin, eta abarrez, tope batzu jarri ginizkon, aurten sartze xoun aldaketie da, etxe bizitzako behin ezkauleikela obari hau. Hori dago alde batetik. Bestaldetiken baite, lehengo urtin jarrezan, lehengo aldiz, ASAP programan, hau da, alokairure, jaurlaritzako alokairun jartzeien etxe bizitzak programa hortan sartzeien nahi, 189ko obarixe eikie ondazun higiezinen zergan. Eta amene, balen esan detan bezala, kotxinakin, historikunakin, amene berdine gertatzea, lehen urtin nola lehengo aldiz jarri gendun, epe batzuk jarri genitun hau eskatzeko eta abar. Onja, beste danakin batea, horratiken F modifika hoite deu, eta ez deu ja epeik jartzen noiz ezkauer dan da noiz eztan ezkauer, G sartze deu, ezateuna artikulu hontan araututako obarixe urte ozun zierrein leikela eskarixe, eta urrungo urtetik hasikoala aplikatzen, eta bueno, atxere olakotxe zea bat tekniko bat da. Eta biharrena daukena da, 2,5ko igoerie proposatzeala, bakarrik bizitegi izaerako hiri ondazunei dagokizonez. Landalurrekuk eta industrikuk ezin ditegu iso topetan dauzkeulako. Orduan, lehen esan eta bezala, irizpen honek emendakine dauke. Orduan, ez dakit bisotako zenek presentaukon zein dan emendakine, EH Bilduk, Azkoitia Baik eta EH Bilduk elkarrekin aurkeztu duen emendakin bada, orduan Asier, aurkeztu emendakineatik hitz egingo deu, eta gero lehen emendakine bozkauko deu, eta segun nola gelditzean, gero irizpena bozkauko deu. Asier zuri da hitze. Gure kasun emendakine aurkeztien arrazoie, zan batetik esan duen bezala, aldatzeko aukerak baudelako oposizio baita batuta, orduan egin genuen nolako ronda bat, eta proposau genuen baita, eta Azkoitia Baik egondo ikustezun. Bigarrenik esan, da lehen hasieran esan detan bezala, larrialdi egoera badalako baita, etxe bizitza politikakin gertatzen nahi dana,
tentsio guneko txostena Eusko Jaurlaritzak bialduzunin datuen arabera 2017-tiken 22 urtetan ia 25% igoera bat emantzan, eta aurre ikustea, urrengo 22-25 beste 3 urtin baita, igoera hori etxebizitza prezisua, alokairun etxebizitza prezisuen, ia 40%-ere iritsi leikela, kasu batzutan, eta horren aurrin, etxebizitza hutsek bihurtu zizkigu ez orokorrin, ez egunin, baina bai espekulaziorako eremu bat, eta diru egiteko gune bat, askotin bertan etxe hutsek ez da bakarrik jabego pribatu gizabanakuna, baizik eta fondo buitriek bazkeu, kasua bintzet ezautze du, eta pentsau gara zeu beste gehi hori egon laizkiela, holako ikerketa bat egin berko litzake jakiteko benetan zein dan etxe bizitza gutzen egoera eta zeinen eskutan dazkeun. Eta hori kontuten hartute, eta ikusite baita zona tentsionatu deklaraudin herrietan baita ere hartzeien erabakisek dila, proposatzen genuen 100-etiken 150 igotzia, eta okerez banaiz 2016ko arau fiskaletan bai Andoainen, Donostin, Zumaixen, Oreretan, baita ere onartuko 150, eta guk uste genuen urratz badala, hau kasu honetan errekargu da, kasu honetan da ipintzean gain koste bat, baina uste dugu bere osotasunin behiratu behar dela, eta gai honen ingurun proposamen gehiore ekia aztertze dugu, eta lehen esan detan bezala batzutan errekargu izango ia, elkartasun hori azaldu inberdalako etxe bizitza beharra daukeben gazte eta ezain gaztiekin, eta bestetan hobariek izango ia baita, laguntzak ez usta inberdilako politika hau danon hartin aurrera emateko. Eta bukatzeko eskertze baita, PSek erabaki hori hartu izan. Eskerrik asko, Asier, Janire, zehoz esateko? Nik lehen esan detena zuzenketa hau babestu ingotena. Eskerrik asko, Jose Joaquin? Guk ordenantza fiskala negoziatzen hasi ginenin EH Bildutik proposamen hau luzo ziula, guk ados gaur etxe bizitze utzei daukeun arazo horri beste bueltatxo bat eman berdi xogula, eta azkenin geure emendakin hau batea aurkezteko presta hartu ginela. Lehen aurratu dut ez da, hemen egon da, guretzat igual marra gorrixe ez. Iruditzezat, ez dakit, publikokire esan dugu gure alderdixen pozizizue zein dan, zeren, 10 urte bada martzeu udaletxe hontan, alderdi bezala gobernatzen, eta aile guineni lehenengo lanak enduin genuen, errekargue. Eta, 2003ko, otalaureako lehenengo negoziaketetan, negoziau gendun eta jarri genuen rekargue. Negoziaketan baten ondorez, bai Azkoitia baik eta bai EH Bilduk bisek eskatzen dutelako, eta jarri zan rekargo hori. Jarri zan, lanketa bat genuen, ikusi genuen ingurukotako herrixetan nolakuk zauden, eta 2013en EH Bildu gobernatzen egon zanin, jarri zan eredu hartu zan, baino salbuespen gexo sartu genizkon, iruditzen zikulako, sartu berreko salbuespenak zila, etxe hoxek etzebelako ertengo alokairure, ibiltzezin etxik zilako askotan, oberrak zeudelako. Zuen kasun iruditzezat, dan eure iruipena, berdintzala jartziena izan. Alde batetik, 8 urte eskatzen pasauzalako, Azkoitia bai behintzet, eta, ekipue bildukue desberdin ezan, baina, bilduke eskatzezun, aurreko urtetan jartzeko, eta jarri zan. Ikusi zan jarriteko hori, igual aztertzeko denbora ike ez dakit jontzan, oetzan egon, baina jartzien zan zuentzat importantena. Guretzat, lanketa bat ingenun, genekiun etorriko zala, lanketa bat ingenun, eta salbuespen kexok zartu genizkon, ez genitun azmau salbuespenak, EH Bilduko gobernatzeben herri askotan dauden salbuespena jarri genitun. Baina, lehenengo urtie jartzeanin, zalaparta dezentie sortzeu, eta desente zalaparti ezortuzun, pertsona bate kontratau berra uki gendun, hori dana gestiona balizeteko. Azterketia inte dao, zuk esan zu egongo etxemato beste fondo buitre baten eskutan. Ni badakit askoitin, 5 etxetik gorako asko ez da hola, jabego asko ez da hola, hemen dauden,
beti garrandez tenedorezatik hitzetea, impuestoneatik hitzeteen azte ganin, horrekargoatik hitzetea ganin, da askoikin grandez tenedorez igen ez da. Urrungo urtin, berrez negoziatzie tokauzanin ordenantza fiskalak, ez dakit, tokauzan bezala, tokauzalako, askoitia behikin akordizio batea iritsi ginen. Ta zueke orduan etzen dute nahi, rekarguna moitzie, salbuespen horiek kentzie, baina askoitia baik, salbuespen batzuk kentziena izen zitun, eta nola doztasune behasekin lortu genuen, behin berrize buelta bat eman ginen, eta berrize aurten, ukiditeu, olako, zea batzuk, porque, claro, lehen gurtin aplikau ziben, aurte beritzen. Eta ja, 3. urtea jau eta berriz errekargukin etorri zeate. Baina, claro, ingo ondan 150 isotzie. Dakiunin, 100 jarri danin, ez du mobilizau alokairue. Eta dano dakiunin, beste herrixetane alokairoko ez dula mobilizatzen, rekarguk ez dula mobilizatzen. Afan rekaudatorio? Pues afan rekaudatorio. Kalkulukata diteu, eta 30.000 euro geixo die, eta torren urtin rekaudako iteunak. 30.000 euro osei, kendu berko izkou, eongoien llamada, reklamazio eta histori danak gestionatzie tokauko zakuna. Porque 3. urtie deu, berrize rekargo honi aplikatze xouna aldaketa bat. Orduan, guretzako, iruitze zite, 3. urtie da aldaketie aplikatze zakona. Orduan, aurten, lehen gurtin, zaborretan euki genduna, porque, claro, guk zarrerakin bakarrik gelditze gea. Eta zarreratatiken nik industriakue bakarra ikusi dute ondala reklamazizue. Zatik egin beste gexoa idan paatzen, baina otzein, desenteke indebe, otzein debenez, kontu hartzaietza. Eta rekargukine berdine gertatzea. Bakarrik gelditzegea zematek sartze ben reklamazizue, ez rekargo hori ez aplikatzeko, zematek eke ben, baina otzein morduk eke be. Eta datorren urtine, berrize, otzein ego be, porque iso erie ondixe irutuko zako belako. Orduan, guretzako horrezan, marra horretxe, inderrakola daude. Oposizioko 3 alderdixek alde bozkauko zute, eta guk garbi daukeu guk honi ez zango xoula. Orduan, arrazoie hori da. Iruitze zakulako, negoziau zale lehenko urtin, jarri zan, baina, karo, ez dut ingo dugu berrize. 150, herri batzuk jarriko be, oso herri gutxik dauke be, 150. Oso gutxik. Jarri ingo be. Baina oso gutxi dauke be gaur egunien. Orduan, iruitze zaku 100 ja badala rekargo potente bat, porque 150 oso urrutire egun berrik ez daukeu, badaude herri batzuk 150 daukeuena rekargue, orduan, lehen urtin, jarri zanin, estepsixo batzuk onartu inzitzaizkiun. Lehen urtin, estepsixo xek, kendu berra auki genduen. Oin, 150 datorren urtin, legik ez du albidetzen geixo aplikatzie, eta gero zan dizu, zona tensión hauena. Kompromiso danak, asko betetzetxe hau kompromizuke. Zona tensión hauena bat izen zan. Aurrekontutan jartzie eta lanketie kontrataute dao. Orduan, hor bere bide bat emango deu, eta iritsikoa askoitire zona tensión hau izendatzea, bere prozeso bat eman berko blako. Hori aurrekontutan hartuteko kompromiso bat izen zan, eta ja kontrataute dao eta martxan dao. Orduan, betetzetxe hau kompromiso batzuk, oso gagin. Hori izan gure partetik ezateko geneukena. Azier, zeuzen nahi ezatia? Jose Joaquin? Ahi. Holaz, a ber, gurutzat errekargo nire buru ez da bintzet, 30.000 euro gehiago kobratzea. Etxe utzek, merkaturatzea, da gure helburu hori du izango. A ber, errekargo hau kendut ere urte askotan eukidezua, 2008 jartzen nahi zen gendun kontra saldu zineten, zego esan dezu. Eta, bizigune bezalago programa batin, dana olertzeko etxe bide esangot, etxie alkilerri jartzeatik, lehenko urtin ibixe onartu genuen, 198ko obarixe ematie etxeko jabiei. Eta hor, etzen guten zuentze inungo oztopoi jarri. Guk geure eztabaida eduki gitun, eza hori jartzeko, obari hori jartzeko, eginen diru ematen, bi etxe bitxitze zauzken nahi. Eta, azkeni mentzet, etxe bitzitin merkaturatzen nahi deu, eta, guke, baitza emango xo, eta, batekin eta bestekin zauze lortze den. Aurten emateu, otosi etxe bizitzen jabe, indila obari horren onuradun, eta, eta errekargure ez tebe ordaindu ordun. Orduan, ez dakiu, ikusteko dago, zen egeraik eukidun erain geixo,
O errekarguk, o beste obari horrek. Hori ez dago jakitek. Beste pentsatzen, obari hau ezkauderenan buru negoa zenik, baina, bueno, nahi izuna zen. Aparte, urtego kontribuixure, eguneko berrotamar dala kontuten hartute, ameti aurrea, €105 goxo ordaindu beharko be. Ez? Zea honeatik, errekargo honeatik. Baina, bueno, etxe biden alokatzien nahiko balua, ez luke ordaindu beharko, €105 ez ditu ordaindu beharko. €150 goxore, errekargunak ez ditu ordaindu beharko. Gaina amatexo, obarixe, eguneko €159, osea, beste €150 ez ditu ordainduko, bizigune programa ematen bau, etxe bizitze hori alkilatzea. Alkilerrare kobraren gau, pentsatzet, ez? Alkilerra atatzen bau. Aparte, etxe bidek, esatexo, emango isola berrize, etxie, alokagai utzi duen bezalaxe. Nik ez da, udana eman da gero, eta hondik espaldin babe batzuk bere etxie alkilau nahi, gu bidezki ikusteu, hau dana, beste isoera bat ematie, eta bidezki ikusteu isoera. Orduan, ez dakit, hori esatin nahi nun, eta aparte, etxe bizitzire eskubidea dela ezaztu, preixuk, erengo urtetik honak gaurko KPI-en arabera €107 du berriz egora, eta eixe da, guk kezkatzea txugurenak dila, etxe bizitze hoxen bile gabiltzenak, eta ez daukuenak. Bale, bueno, itzein dugu, osea, emendakine bozkako deu lehengo, bale? Orduan, emendakinen alde, kontra, abstentzioa, ez dao, unai emaitza? Aldeko botoak EH Bildu, Azkoitia Bai eta PSE, kontrakoak EAJ. Beraz, EH Bildu eta Azkoitia Bai udaltaldek aurkeztutako emendakina onartuta gelditzen da. Eskerrik asko, unai. Eta, bueno, oin gelditzezakuna da, ja, irizpena ematie, bigarrengo puntu honi, baino ja aldauengo litzeke. Lehen esan ditutan puntuek hor daude, hau da, indizkoun aldaketa tekniko xek eta €2,5 igoeri ere hor dao, baino aldau ingo genduke eta sartu ingo genduke baite, rekargue hemendik aurrea €100 izen berrin, €150 izangoala, eta bueno, emendakinei kontra indixaun bezala, naiz eta €2,5 isotzien alde eta inberdien aldaketa teknikun alde egon, gure bozkie irizpen honen kontra izangoala baite. Orduan, aldeko bozkak? Bale. Bale, orduan, Janire zehoz ezateko, ez, Jose Joaquin? Bueno, guk eixe da azken urtetan, etxe bizitzatik ordaintze genduen zergan, ez gendula isoerai eskatzen, gure ustez altu zauen, eta industria eixe, gun. Lehenko urtin, hortu genduen, azkenin ez izotzie, eta horten, esan ber, hor gaurela, median, batez bestekun, eta holaxe zeitzie espero deula, eta €2,5 igoerikin ados gaurela. Bueno, banik erantzun ino bertxot. Beti ezan izen deu, erditxe neote hori inune idatzite ez da gauz badala, eta egixe dala, hor beti eite dugu ariketa hori, eta kontu hartzailetzatiken ariketa hori enitea, baina, bueno, nik uste referentzi bat bezala eukitzeko dala, KPI referentzi bat eukitzi edan bezalaxe. Izengo igual posturte baino gexo, urte mordu da ez deula iso ibixe. Eta ez isotzien arrazoietako bat, bueno, izen da, pixket gerturatzie, Azkoitia Bairi, tabla hortan, pixket goitik gaundelako, eta, bueno, ez zehaiteko. Kompromiso horire ez kauzan, negoziaketatan, da guk esan genizun, jetxi ez deula ingo baine. Beste gauz badala, diskuru batin, oso goxien gelditzen baldin magea, igual kongelatzi ere posible izango litzekela. Baina jeiztea ez gehala iritsiko. Zeuk esan dezun bezala, aurten emandan tabla hortan garbi ikustezan erdixen geundela, eta baite garbi ikustezan, hogei herri hosetan, lehen gurtin, bakarrak izen ginela ez genuna bate iso. Orduan, aurten, 2,5 askoitiko dala ere dirutzako sobratzen, eta 2,5 igoerie proposau dixou zerga honire,
pentsaute gaina beste herrixetan iso ingoiela, eta bueno, entzuten nahi geanez, 2,8 horkila hortan dabiltze inguruko herrixetako igoerak. Erantzun behar aldezu. Ez, bale. Orduan, bozketa jarriko deu ja, irizpena, esan detan bezala, 4 puntu hosek, ez da? Aldaketa tekniko hosek, 2,5 igoerie, eta errekargue 100 izen berrin, 150 izen guala. Aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, ez da. Orduan, Unai emaitza, Aldeko botoak EH Bildu, Azkoitia bai eta PSE. Kontrako botoak EAJ. Beraz, onartuta. eskarrek asko Unai. Ez daki grabauzatzun? Bai? Bai, bale. Bale, bueno, haure onartu deu, eta 3. pasauko gea. 3. da, 2006-erako hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, hemen irizpen honek 2 zati dauzke, alde batetik etxedeu koefizientik egunerau, foru arauek urtero aldau itxetxulako eta koefizientik aldau itxetxeu, eta beste biharrengo puntue da, eguneko kargatazie, 2,5 eguneratze deula. Hoxe die, hone dauzken zeak, irizpenak, gero beti lehen esan detan bezala, gero dauzke publikatzie eta 30 egun neotie esposizizun eta reklamazioik espaldi mao, onartzie. Janire, Jose Joaquin? Bueno, hemen Otabi artikulu batin ipintzezun, sozial... Barkau, hirilurren bari guruk ikuntza barkau. Gaineko zergan plusbalixen, koefizientia aplikarri garrixen taulikin adoz gaurela, eta batxe 2,5 isotzikin da. Eskarrik asko, Asier? Ez. Bale, bozketa jarriko deu. Aldeko bozkak? Bale, hau batez, onartuta. 4. pasatze gea. 4. deu, 2026-erako eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, hemen, zerga hau 5% izetea, aplikatzeana aurrekontuen gainien, baina badauzki olako obari eta aldaketatxo batzuk, batxe proposatzeizkounak irizpenien. Orduan, pixket aldaketa teknikuek, akats zuzenketa batzuk, lehena da, eta 2. artikulun atalien, euskeraz eta erderaz zeuen redakzizue berdinetzan, eta euskerazkun sozial faltazan. 185ko obarixe aplikatzie interes bereziko edo udal onurako izendapena jasotzen duen eraikuntza, instalazio eta obren zergan gainien. Eta hor, sozial hori faltazan, hori sartzie. Eta 2. aldaketie da, eta 2. artikulun H atalien, hemen lege bati eitezikon, hau da 180ko barixe ematie desgaitasuna edo menpekotasuna duten pertsonen irisgarritasun eta bizigarritasun baldintzak hobetzeko egiten diren eraikuntzak, instalazioak eta obran gaineko obari hauzan. Eta hemen lege bati eitezikon referentzixe, lege hori kentzie da, oso restriktibu zalako, eta, uste deu horrei gabe, baino bai mantentze deu, hau aplikau alizeteko, hor etxe hortan, lanak justifikatzen etxe bizitza hortan, familiko kideren batek desgaitasune o menpekotasun maili euki berdula, betire 1,13 baino geixo. Orduan, 2 aldaketa tekniko hau etxek die etxe zaizkonak. Janirez, Jose Joaquin? Bai. Euskerako testun sozial hitze faltazala usteko akorda goinela, hor batzu behitzen gainela, eta irizgarritasunine, ez dila beti arazuk kota zeron pasatzen, eta ari uste torta mugatzeela dekretu ontako kontudanak, eta ados, horregina. Eskarrik asko. Bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak, aho batez, onartuta. Bosgarrengoa jutegea.
bosgarrena da, 2026-rako udal jabari publikoa okupatzeagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, bosgarren kontan esango deu orokorrien, hemen apartau asko daude, baina da, esan detan bezala, jabari publikue okupatzeatiken da tazie, hemen daukeuna, eta orokortasun batin, 2,5 isoerie proposatzea apartau guztixetan, aldaketa bat daukeu baratzan kasuen. 2006-en bukauitea, barantzan lagapenak, orduan tokauitea berrize, zozketak etie eta lagapen berrizek etie. Gaur egunin kokaute dauden ere muen, badabiltzeia hor urbanizatzeko asmotan da abar, eta lekuz aldatzeko asmotan gaude baratza hauek. Orduan, normalien, urtarrigin batien, o urtinaziera meintzet kobratzezako tasa hau, baino, noiz ezik aldaketie eitean urtien. Orduan, 2006 izangoa aldaketako urtie. Lasai onda itkezela, baratza dauzke nahi, noiz aldein berdeben denborikin abisauko show, behosek landauteko barazkisek eta jasotzeko eta problemaik izan ez detzaben, baina, ez daki nola jungoien, administrazio nahiko motela dalako, nola jungoan leko berri setopatzie, eta leko berri hori ondo jartzie eta zema denbora emango iun, diskuru batin urte bukaeran ondikene bertan segitzen baldin mabe, orduan kobrauko zako be, urte osue ondielako, eta segurazki aldaketie urrengo urteko martzu nola izango litzekelako, behosen ustie jaso alizeteko, eta orduan otazazpireko ingoen nuke inberreko aldaketie, baina, esperantzi badauket 2000 urtie bukatzeako leko berrixe atondute eukitzie eta zozketa berrixekein eta baratza leku diferentin berrixen eukitzie. Orduan, orokortasun batin osek di aldaketak. Janire, ez, Jose Joaquin? Gu baratza ekologizku dagokizonez, tasa kobratzeko hartu duzten erabakixe ondo irutzezako, baina, eremu hortan aurre ikusten din obren ingurun dauzkegu, zalantza geixo. Emateu, mundu getxe bizitze ingo zin kartela jarritek geho, urrungo pauso danak horra bideraute da duela, eta horrek kezkatzea atxuk geixo, baina, gure behitza bango xo. Ezkarrek asko, Asier? Bai, gure ados gaude orokorrin, bakarriko isa izan desuna baratza zerbitzuna eukixizetik udeaketik, eta arazoi ez eugitzi horrekin, eta herribidina zaipa dana, hori da ados gaudela, baina hori aipamen badakarek, eta bai eskuruzkako duela. Ezkarrek asko, bozketan jarriko dugu orduan, aldeko bozkak, aho batez, onartuta. Guez, poliki-poliki, 6. gue, 2026-rako hondakin solidoak eta geldoak biltzeko, tratatzeko eta aprobetxatzeko edo deusestatzeko zerbitzuaren tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Hau lehen esan detan bezala, lehen gurtin eman ginen ja honi aldaketa, nik esanguratsu bat, 2008ko lege bat badaolako, nun ezateulako, zerbitzu honek ezin dula defizitasu izen. Hori kontun hartute, mankomunidadiek, bearen kostiek banatute eman dizku. Kasu hontan, guk bi bilketa desberdin dauzkeu, alde batetik daukeu herrigunie biltzeko, eta hori ute baten bitartez etxeiu eta herrigunie ezatetanin ostalaritza eta merkataritza da garajik eta danak hor sartzetut, da bestaldetik daukeu industri bilketie. Da industri bilketie mankomunidadetik bertatiken kudeatzezaku. Beraz, mankomunidadik iruitzezat lan hona intzula, etxeula kostiek eta kalkulatzeako garaxen, eta gai izentzan behintzet kostiek banauta emateko. Alde batetik, herritarrak o herriguni ze koste dauken, eta bestaldetiken industri bilketik ze koste dauken. Orduan, urten egin deu, lehen gortin egin gendun, ariketa berdin-berdine. Jake kostiek banaute dauzkeun, egin diteuna da, 2008ko aurreikuspen, zarrera aurreikuspenak, biharrengo trimestria kobraute dao, orduan, biharrengo trimestria kobraute da honez, hori urte osoa estrapolau deu, eta zarrerak egin diteu, banau, alde batetik herrigunetiken zema kobratze deun, eta bestaldetik industribilketatik zema kobratze deun. Badaude beste koste, zeharkako koste batzuke zartu dizkounak, eta horrekin, tablatxo bat egin deu, hoja estel baten zifradanak saltu diteu, eta hor kalkulau deu, zemat iso berko genduken,
bai bati eta bai bestiei. Eta, bueno, aurten erten diuna da, herriguneko, bai etxe bizitzai eta merkataritza eta ostalaritzai 6% iso berdixoula, kostie, koberturie behintzet 89,60 batea iritsi alizeteko, goitik ezin du egon, osea, ezin dugu egun pasau, orduan, gertune 6% batekin gelditzegea. Eta industrixei, lehen urtin eman ginen, olako, zaplateko bat, 42 igo genulako, eta aurten izango dugu, 13 jetxi egin berdi xoula. Zergatixek, industrixen jetxi erin zergatixetako nabarmenena da, mankomunidadetik esan diugenez, kartoien prezisue oso fluktuanti da, hau da, industrigunetatik jasotze duen kartoien prezisue, kartoi erosi ikeiue, eta preziso hori oso fluktuanti da, eta 2008 askoz gexo paudiue kartoietiken 2003 baino. Orduan horrek egin du, kostiek jeistie. Kosti jetxi indinez, eta lehen urtin, zarrerak parekau genitunez, horrek egin du, 13% jeistie ertetzie enpresako tasai. Eta aldiz, etxekuei eta, zango dugu, etxeko eta ostalaritza eta merkataritzana berriz, kostik iso indie. Kostik iso die 7% inguru, eta gu proposatze dugu 6% isotzie. Kostin igoerien arrazoiek hainbat die, baina nabarmentzeko igual, errefusako purue gexo jaso dala, eta baite errefusak prezisu ere garestixo zala, orduan hor bi dauzkeu, alde batetik kopuru gexo egia jasotzen, eta bestaldetik gaina prezisu garestixo da, eta badau besta arrazoi ere, dala, jasotzei unute honek kontratu hori hortao, azterketa bat egin egia mankomunidadien, nola batera uleike deun danok sistemie eta abar, eta kamionak urte asko dauzkebelako gaur egunin alokau ekeie, mankomunidadien hartu zan erabakixe kontratu horren modifikazio bat ekie, eta horrek kostik iso itezizkun, baina inberra zeuen, etzeolakoia, kamionak ezin zebelakoia aguantau urte asko zeuzkebelako, beraz, osek die esango deuna arrazoi nagusinek. Bai esango deu, herritarroke kartoie banatze deula, baino ez da berdine herritarrok banatze deun kartoien kalidadi o enpresatan jasotzean kartoien kalidadi, orduan guri hainbeste ez dio afektatzen prezisue, obioue izetiek. Orduan, hoxe di arrazoi garrantzitsunek, lehen gurtin hasi ginen hau aplikatzen, eta urtenek konpromiso berdine hartu gendun, aplikauko gendula, eta nik uste gardentasun osoiz erakutsi zeitzutela bai datu geneuzkenak, bai bilketakuk eta bai kostinak eta bar, eta horitxi da matezuna ariketa honek, 6% isotzie bat, eta 13% jeistie bestie, eta hori da proposatze duna. Janire? Ez, Jose Joaquin? Bai, tasa desfizita isu ez izeteko legie lehenko urtiz hartu zan inderrin, eta hori dela eta, zego esan dezun bezala, industriko tasi 42,4 iso zan, eta herritarrena 3% bajau. Bakoitzek bere kostue, bakoitzek bere kostue estaltzeko gaine, iso zan. Ezkerra Europatik etorri zan azkenin, gu gainbeste urtez eskatzen jardun deun agindue, ez dela ondik ustet, lehenu bezala gu gainela. 2008 behire, gu lehenko urtin ez ikusi itxun kostu estaltzeko, lehenko urtin izendik kostu estaltzeko, zego esan bezala, etxetiarrena 6% isotzie eroaki deu, eta industrixena 13%. Jesus, geistie, industrixena. Eta horrelako goraberak, ni bakarri esamene, blamatik goraberak izango txeula emateu, eta hori ez da ona, baina nik usteet legie hori izkatzeu, eta hola garraitu beharko dula. Baina, ala eta guztize usteet urrengo pausuman berin gaurela, Europako zuzentara hauek esatezun, sortzez besteko ordainketie ezarri bertzala, eta nik usteet ondik paso gutxi eman ditugula. Herritarrak sortzeun zaborran sortzez besteko ordainketin aldeku gea, eta legike horta derri hortzea ditu. Zabor gutxixo sortzeuenak gobari xe jaso beharko lituzkela iruditzagu, eta gexo sortzeuna berriz gexo ordaindu. Gure herriko industrixen gexo sortzeunak gexo ordaintzeu, eta aurten garbi ikusi da, eguneko berrotabixe iso eta arduraute, o azerre, o ez dakit nola, baina jende asko xamarre gotzen dula. Eta, lehenko urtin
herritar, lehenko urte arte, herritar danon hartin ordaintzen gendun industrixen atezateo kostue, eta oin emateu, akordabenin behasek zenba kostatzean zagor hori jadotzie, ardura dute, o bentzet batzuk otzetzen eta mobitzen hasi dira bentzet. Eta beste ipe, esan guri industrixen aplikatzie esan da bezala etzagula nahiko iruditzen, eta amendia horrea esan da bezala leheno gexena sortzeunak gexo ordaindu dezala, eta gutxixo sortzeunai, ugarixek eman berko izkola. Mankomuniketatetik zaiak erietxie onto iruditzezako, jarraipen zuzenean goxou, ia pauso zendu ematetxeu, nik uste bide honetik guzela, eta gure baitza eman goxoula, puntu honi. Eskerrik asko, Jose Joaquin, Asier. Bai, zaborran esango nuke beste dala gizartin daukeun arazoi potolonetako bat, eta urte askota baita konfrontazio politikoako gai bat izan dana baita. Eta, kasu honetan uste dugu, agintaldi honetan behintzet, ni ikusten izena urolako mankomuniaen baita, gauden ordezkari danon hartine aigala eztabaida serio bat ematen, eta soluzio konponbide realak bilatzen baita, eta zentzu hortan, indeben, eta ezauk esan dezu bezala, indeben datu lana eta gardentasun osoz, gure baiesku emango. Puntualizatzi nahiko nuke. Usted bakarra gehala, mankomunitatean 7 herri gaude, baino bakarra gehala, banatze deuna, kostiek. Beste herri batzuk ez ditube banatzen naiz eta kostiko lauki guktazak banau ititeu. Jose Joaquinek ezateun bezala, ez dakit aurreko urtetan nola izango zanda, nola etzan izango. Ez dakit industri bilketik ze kosteukiko zituna aurreko urtetan, eta herritarrak izango zino sepatze zituna, o ez zituna patzen. Egixe da, lege bat dao, nun ezateuna zerbitzu hau defizitasu ez dula izen ber. Eta sortzez besteku jarri berdala. Horre esan berdeu, bakarranetako gehala baita, sortzez bestekue badaukeula. Egixe da, industrian daukeula. Eta, aigea pauzuk ematen, mankomunitatean eidie pauzuk ematen, udaletxe bezalare aigea pauzuk ematen, eudelek hor jarri ditulako bate, olako, itzaldi batzuk eta nola jarri leiken sortzez besteko tazak, nola jarri leiken eta abar, baina konstiente zen gaitezen, olako sistemak aplikatzik, bate, kostik gora ekarriko ju, eta koste eusek gora ekartzik, bate, herritarrak eta industrisek ordaindu beharko ju. Lege hau, mantentzean, bitertin, behintzet. Egixe da, beti eskatzen zen utela zuek koberturie aiau inbergendula, koberturia aiau inbergendula. Guk beti defendi bizen deu, beste zerbitzu bat, bezalaxe dalau, eta ez daukela, lege bat erten du. Horta igea iatzen, dana legez betetzen, eta nik ezkago nuke igual hortik gorare beste zerbitzu batzu jartzeko, orduan defizitazio ezin dula izen. Egixe da honek, ingurumenak intze ikusixe daukela, eta horre Agenda 2030 horre burubelarri zartute gaude, eta ingurumenan alde inberdala, eta abar, baina gauze asko daude bate ingurumenai etxe benak alte, baina honen inguruna eta debe lege hori. Haige ikusten zeik zakun pasatzen, hainbeste lege ukit ere, ezkuk lotute gelditze zaizku gero gauze asko ezin diteulakoen, eta mundun beste realidade batzuke badaude, eta guk beti esan izen deu, legik betetzeko daudela, lege haure lehen gortin jarri, 2008 jarri zan, eta 24ko behintzet aplikau inbertzala, aplikau endun, eta urtene ariketa hau indeu, eta nik ustet, hemen bai ez tala hon inungo desadostasunik. Kalkuluk egin die, kontu hartzaietzatik, 6 alde batetik, eta 13 bestaldetik. Hau esan da bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta. 7. 2026ko zerbitzu publikoak eman eta jarduerak egiteagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Haure, amene, bestietan bezala, orokortasun batien, 2,5ko igoerie proposatze deu, eta gero aldaketa tekniko bat sartu dixou, dala berdintasun ikastarotan, oinarte orduzka zeuden jarrike prezisuk, eta hemendik aurra ikastaroka jarriko jeula. Orduan,
bi prezisio desberdin daude, langabetu izen, ola langilea izen, baino ikastaruen prezisue jartzea, ez orduko zemat izengoan, horitxe da, eta bestela 1,2 proposatzeala. Zeus ezateko, Jose Joaquin? Ez, gu baiezka bozkako gula, eta, bueno, zeuke zati errepikatzi izango zen, da, hoxe. Jarrik asko, bale, bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak, aho batez, onartuta. 8. 2026-rako Zubiaurre Elkargune Institutuko Kultur, Kirol eta Izi ekipamenduan eta Ugarte Garan estaligabeko igerilekuetan eskaintzen diren zerbitzuen tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Janirek hasieran bere hitzartzin esan du bezala, hemene 2,5-eko Jesus igoeri aurre ikuste deu, sarrerak ezik. Hau da, sarrerat kobratzeieunak, bai Ugarte Igaran eta bai Elkarguneako eguneko sarrera hosek, bueno, eskuz kobratzeiek gexen bat, eta hosek lehengo prezisotan mantentzeieu. Eta gero, bueno, bertatik bi eskaera etorri zin, alde batetik fisioterapiako prezisuk pixket eguneratzie, euro bat isotzeie, eurokortasun batin 45 minutuko zezisuk, eta zerbitzu berri bat sartzie fisioterapia gehi osteopatia alde batetik eta readaptazioe bestetik behosen prezisio desberdinekin. Eta gero, bueno, maz 4-tike, jogako zasuk ordu terdikuk dila kontu neukite, pixket eskatze zeben pilatezen prezisio egokitzie, eta, prezisio eseke egokitu inditeula. Ja nire, ez, Jose Joaquin? Esan da, ez zu esan dezu bezala fisio eta yoga tarifen iso erikin adoz, eta baite 1,2-eko igora orokorra gine, baina, aurten uste tamen elkargunin garrantzitsuna zerbitzun aldaketi dala, eta da honeko zatzeatute guzela, eta datorren urtin kontrata iso hau bideratzeko gaikean, datorren urteako denbori bukatzen naizaku, eta neko denbora gutxi gilitzen naizaku, eta uste behandu biltzela urten aprobatzeko gara. Bai, horra hartan arrazoi mamerko izut. Azier, zuzateko? Hauz. Aldeko bozketa jarriko dugu. Aldeko bozka? Aho batez, onartuta. Eta azkenea iaubea. Eta 9. puntue daukeu 2026-rako taxi tarifen onespena. Hemen urtero ezate deu, taxistin elkargue agitazen etxeiu beti proposamena, oinarteko urtean eta behintzet behasek proposautekue onartu izen deu, eta behasek kostiera azterketa bat eta etxebe, baiarako herridan eta berdine proposatze be, eta aurten proposatze ben igoerie da 1,2 goko igoerie, eta hori da ekartze deuna. Jose Joaquin? Urtero bezala azterketa ekonomiko bialdu diue, 1,2ko igoerie proposatze be, azken urtetan esan da bezala hau batez onartu ditu danak, eta naiz de beste urtetan KPI-tik urrution arren, onartu izen ditugu eta aurten ikusitek KPI-tik nahiko urrin neongo ala, gure baitza nago xogula. Zondo, eskarrik asko? Ez, bale, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak? Bale. Aho batez, onartuta. Eta honekin, bukaeri ematixo gaurko ezoiko bilkurai. Eskarrik asko danoi.